Bai, Garikoiz, eta bigarren galdera. Haragi sintetikoa zer da? Euskal Herriko lehen sektorea da, inbertsio fondoen negozioak dira, gizarteak eskatzen duena da, zer da haragi sintetiko? Hombre, pues farsa bat, ez, esango nik, osea, ikusteat galderan horrek erantzun dekela. Gizarte bezala, serioski uste dut pentsatzen hasi beharra daukula, noak agoatzen zer herri nahi deun eta ez dakit. Horren beste sozializatuan hartalde funtzionamentu hortatik pixkat pentsatzen haste ere bai. Saltzen zaio invento nobedoso bat bezala, nik uste engainatu izaten ari gala, eta kasu askotan desinformatuko ere esango nuke, ez dakigulako benetan gizarte bezala, herritar bezala, zertaz hizketan ari gehan, ez? Uste dut, kanpaina publizitarioen eskutan ibiltzen gehala, eta kanpaina publizitario beste telebistan egiten den anuntzioak bakarriko irauten dela, baina, bueno, atzetik, aipatu egen bezala, inbertsio fondo bakarrik ez, lobby ekonomiko importante batzuk egoten diolako proiektu guztien atzetik, askotan jatorri vegetaleko elikagai askon atzetik bezala ez. Eta ez da neurtzen, ze suposatzen duen benetan olako proiektuk, eta gaina zer kaltetzea datuzten. Zati normalen bere burue famatzeko, kasu honetan, haragita zizketan ari ganez, sektore tradizionala esan beharko gendukena kritikatzea helburu izaten da ez. Eta aurreko komentarioan aipatzen duen bezala, ironikoa ez, adar jotze bat iruditzen zait, osea, lanen, astelenetik gande haitu behar den sektore baten, lurrei lotuta, gure lurraldeai lotuta, osea, inguru giro mailan egiten deun lan guztiakin, kaliako ekoizpenetan buruelarri jarduten suposatzen duen lan guzti horrekin, egurre besteik ez jasotzea lanen ari ganak, eta horren azkenen nazka inaraztea baserritarrak eta gero alternatiba bezala etortzea, hemen dator salvazioa, ezta? Askotan konparazioa izan dut jendai esplikatzeo garaian medikamentuekin, ez? Eta patentek ze papel jokatzen duen, eta jendai ze pentsatu emateko ere. Osea, ordun eta ekoizle gehiago, aldan sakabanatuna, aldan bai lurre lotuta, herritako biziri lotuta, lurraldeai esan nahi dut, hoi hobea edo laborategi baten ekoizten den auskalo zer. Oaindik gaina auskalo zer deitu hartzaiolako, zati ez da produktu bezalare kasu batzun da ez da araututa ere ez, eta zenbait herrialdetan debekatuta. Uruguai eta aste honetan hartu dira Uruguaien eta hori da, aste honetan Uruguaikoa eta lehen Italiakoa izan zen, eta ez dakit, jende ze pentsatu eman barko legen gauza bat iruditzen zaitela. Eta azkenen, uste dut inbarko dela pixkat pentsau, informau, eta saldu nahi diuen hoi, zeatik saldu nahi diuen zeinen eskutik datorren, ez dugu aztu behar, mundu mailako haragi esportore gaundinetako izan den enpresa bat daula horren akzionaria dun atzetik. Horrek beak bakarrik ja, ze pentsa eman beharko lekoen norbaiti, zati, oain derrepente, inungo eskurpuloi gabe, diru irabazteatik dana bala izan den enpresakoen gure elikaduran da gure jasangarritasunekin pentsatzen hasi die erabat altruista baten ez. Bestakit, adar jotze bat edo farsa bat esango nuke bat ipat horri hasteko haragi edeitza ere bai. Zati haragik beak urteak damazkio, bestakit, famatxar bat jartzen nola bat esateko, iruditzen zait oso intentzionatu izan dela guztioi, eta denak zaku berdinan sartzen ere bai ez. Eta orduan ematen dodala, oso urrutetik planteatzen den estrategia baten urrats bat gehiago, eta nik uste herrin eta batik bat eduki beharko duen elikadura burujabetza eskubide horrea behi da, beste atzera pauso bat izango dana eta potentea ez. Amorrazio ematen ditena da, ez gala hizketan, Brasilen da ez dakiz zer, ez, Zubietan, bertan, eta bertako diruz lagunduta martxan jartzen den proiektu bat izatea. Ez dakit ze puntutaino betatu daitezken, baina iruditzen zaite baino gixo indeikela, edo inkluso eskertuko nuke bai alderdi politikoetatik, instituzioetatik edo eragile sozialetatik ere, hoi baino zea geixeago. Ez dakit, kontrako jarrera edo behintzat adierazpen instituzionaletatik harata gore gutxinez
babes bat, zati oaingoz, Gipuzkoakoenetik hasi ginen tema hieltzen, noski Gipuzkoan dugu baita ere, baina nik uste hor kontzientziazio lan bat inbarra daukula, eta gizarte ez dela espabilatzen hasi garra daukula ingurun zer daukun, eta batipat zein dan peajea. Zati holako proiektu natzek dakarre beste batzun deus este plangintza bat, eta ez dakit benetan konstiente egan horre suposatuko gona egin. Eta azken hamarkadatan hemen bizitzen egana lehenengo sektorek. Eskerrik asko, Garikoitz.